Alberdania argitaletxeak aurkezten du Teresa Kaloren Aurkituko zaitut. Itzultzailea Michel Murua. Esataria Ainhoa Ayerbe. Bat. Autogorri bat autobidean doa. Furgoneta batek aurrea hartu dio, lerro jarraia zapalduz, eta hutsagatik ez du autoa jo. Kabroia, astapotro buru motza! Zer dugu orain? Ez alduzu ikusi, nola ba, zuk ez duzu zer ikusten eta. Pasada zura, favorez. Egon, utzi mugikorra eta pasa ura, bale? Eiderrek amorroz utzi du sakelako telefonoa, eta zakar xamar eman dio botila ura gidariari. Gidaria, ama da. Ireki, favorez. Zer, orain zure neskame al naiz? Gidatzen ari naiz, zer nahi duzu, bazterra jotzea edo? Eiderrek tapoia kendu dio botilari, eta begori luzatu dio atzera. Amak trago bat eman eta botila itzuli dio alabari. Neskak bere mugikorreko pantailan josiak ditu begiak. Hartuko alduzu botila eta gordeko alduzu bere tokian. Bale, baina ez niri garrasirik egin. Begok arnasa sakon hartu du. Ama eta alaba isilik egon dira segundo batzuetan. Eiderren mugikorreko pantailan WhatsApp bat ageri da. Idatzi berria. Erantzun favorez, Blanka, nervioetatik jartzen ari naiz. Mezua bidali eta asperen egin du. Pixagurarik bai? Ez. Nik bai, gelditu egingo gara. Ja, kafea eta zigarroa. Ba bai, eta? Zerbait esatekorik bai? Nik? Ez, niregatik baita zea egiten baduzure. Zer? Ez? Zuk segi erretzen zuretzako kalte. Horretan arrazoi duzu. Baltzatoz. Ez, autoan egongo naiz. Bero handiegia egiten du, irten mesedez. Eider gogotxarrez irten da autotik. Amaren atzetik doa, pare bat metrora edo. Bego gelditu eginda alabaren zain. Horrela egon behar alduzu denbora guztian? Horrela nola? Muturtuta, protestaka. Nork egin du protesta? Autora ego garenetik nik ez dut txintik ere esan. Horregatik ba, ez da batere atsegina zure muturrokerrori ikustea, Eider. Badirudi mataderiara zaramatza dala. Ia, noiztik etzaizu herria gustatzen. Eiderren mugikorrak abisu hots bat egin du. WhatsApp bat sartu dela adieraziz. Neskak begiratu egin du. Amaren galderari ezentzunarena eginez. Bego lehertu eginda. Utziko alduzu. Sample complete. Ready to continue?